Kaixo artistak, jada 9. igarkizunarekin gaude. Ea ba, hurrengo asmatuko duzu? Ezetz asmatu, animalia batan, ez du hankarik eta lurrean dabil. Ez du besorik eta zuhaitzetan kiribil. Urtean behin, bakarrik alkandora aldatzen duena. Zein da? Pausatu pentsatzeko nahi baduzu. Berriro? Ez du hankarik eta lurrean dabil. Ez du besorik eta zuhaitzetan kiribil. Urtean behin bakarrik alkandora aldatzen duena. Zein da? Pausatu nahi baduzun. Zugea. Asmatu duzu? Zorionak. Beitu. Zuge bat lurrean dabilen, ezta? Eta kiribil. Urtean behin bere azala aldatzen du, ezta? Eta ez du ez hankarik, ez da besorik ere. Beno, espero dutzuk asmatzea bestela hurrengoan. Beste bat arte.